Kaixo, bideo honetan bia jardueran eskatzen den edukia landuko dugu, eta kasu honetan hemen eskatzen dena da bideo bat sortzea, eduki digitala nola egiten den azalduko duen bideo bat. Hain zuzen, beste irakasle bati azaltzeko, adimen artifizialak eduki digitala sortzen nola lagun diezaguken, ezta? Horretarako, infografia bat sortuko dut, eta adibidez bezala infografia bat, eta infografia horretan sartuko dudan edukia, testua eta irudiak, adimen artifizialaren bitartez lortuko ditut. Tresna batzuk erabiliz, hain zuzen, lehenagoko bideotan azaldu zezkigun tresna horien bitartez sorturiko hori testua eta irudiak. Orduan, ni mantentze elektromekanikoko zikloan naiz irakasle, nagusiki mekanikako alorrean, eta aukeratu dut makina erramienta sektorea pixka bat lantzea edo horko edukiak lantzea, eta hortarako albiste bat aurkitu dut sarean. Hain justu albiste horrek dio, makina erramienta sektorea, makinaria sektorea, ez dela errekuperatuko 2027 urtera arte. Ziurgabetasun handia gaur egun ekonomian, aurreko espenak ez dira, ez omen dira honak 2026erako, eta makina erramienta sektorea aratago doa bere, esan ezagun, tunel ilun horretan, ez? Ondoren urtera arte ez omen da rekuperatuko. Eta, zer da makina erramienta sektorea, esango dute ikasleek, ez? Eta, beraiengan pixat kuriosidade hori ernetu, eta hori lan zen hasiko gara. Hortarako, makina erramienta sektorea, infografiat nahi desortu pixkat, horko berri emateko, ez? Orduan, ChatGPT erramientaren bitartez, egingo duguna da, besterik gabe, makina erramienta jarriko dut, ChatGPT. Eta zer eskatzen digun, o zer ematen digun, eskatutakoari erantzunez, ez? Eta, hemen pixkat, ari nire zurbiltzen, nire duen hortara. Hau da, hemen, badaude ja, adibide batzuk, makina erramientan inguruan, eta pixkat horietan sakontzen helburua. Ez ez konturatu, erderaz jarriat makina erramienta, pixkat azaldu nik jarriko banio euskaraz egiteko, berak esango dit, okorrez banago, azalpen laburra euskaraz. Izulpena ia bere alakoa da, ez da? Orduan, tresna makinen adibide batzu dauzkago hemen, eta, denbora egizaltzeko, lehenago pixka landu ditut, hemen daude, erderazko bilaketa, eta euskerazkoa, ez? Orduan, makina erramienta mota hauetan zentratuko naiz, edukia hemendik lortuko dut, tornoa, fresagailua, zulatzailea, bilaketa makinak, retifikatzailea, zepiloa eta gero CNC makinak utziko ditut aparte pixka bat. Lehenengo bost hauek sakontuko ditut, edo bost hauen sailkapena eta ezaugarriak emango ditut infografia horretan. Beraz, bagian behar badaia hemen lortu dudan emaitza hau ontzat eman daiteke. Beti kontuan hartu behar da, azaldu zaigun bezala, kritikoak izan behar gerala, olako tresnak horrak erramintek ematen diguten emaitzekin, ez da? Lehenengo kolpean ematen diguten hori, behar da ontzat ematea, ez dela beti komenigarria, eta buelta bat ematea komeni izaten dela ontzat emateko. Kasu honetan, gure ziklo lantzen ditugun bi nagusiak torno fresadora hemen daude, eta horretaz gain, zulatzailea erabilitzen dugu baita ere, gero, retifikadora biraketa makinak baita ere, pizan akabera eta on bat lortzeko, eta gero, zepiloa, limadora jarriko dut pixkat, osagarri bezala. CNC makina, erdi mailako zikloa da gurea, eta CNC ez dugu lantzen, gainetik pixka bai, baina ez modulo bezala, orduan, CNC makina automatikoak utziko ditut aparte. Lehenengo bost hauetan zentratuko naiz, eta gero ondorengo puntuetan, segurazki lehenengo bietan. Baina, bost hauek izango liake, landuko ditugun makinak. Orduan, infografia hortarako testua, honekin nahiko izango litzateke. Orduan, nire infografia eta egiteko kanbara joango naiz. Barkatu. Eta kanban, mota askotako edukiak sortzeko aukera dago, eta nire kasuan, infografia bat egingo dut. Orduan, infografia jarriko zuzenean hemen plantilla bilatzaile honetan, frontean.
Infografia, harkatu. Hortxe bai. Eta mentazkagu, mota ezberdinak. Orduan, imarko mendukena da, mota hauetako bat aukeratu, eta pixka bat, lehenbiziko kolpean ikaslei eman nahi diegun eduki hori, modu bisualean jartzeko aukera egongo da. Posible, ChatGPT-ri eskatzen baldin badiagu, behin sailkapen hau eginda, infografia bat, meixetasun gehiago eskatu dizkiot, eta eman dizkit euskeraz, hori lehenagotik egin daukat denborarik ezaltzeko, eta hemen laburtzeko esan diot hori abarkatu, lehenengo asko mandi gero laburtzeko esan diot, eta ondoren, hemen importantea, haunek demora pixatera eman di, baina, infografia moduan jartzeko eskatu diot prontean, eta, berak ontan minutu bat edo pasatu du, bazpare lehenagotik egin dut bideon ez denborari galtzeko, eta, hemen daukagu. Osa, txajoetek ere, infografia egiteko gaitasuna badauka, ezta? Lehenengo posta horiena, esan duguna, torno fresadora zulatzailea, biraketa makina eta limadora zepiloa. Kasu honetan, infografia ontzaten man dezakegu, eta behar bat izan daiteke emaitza bukaerakoa, baina Canva bitartez, aukera gehiago daude, edo ez dugun bere esku uzten erabat, honen diseinua eta bar, ezta? Orduan, Canvan egingo nuke plantilla bat aukeratu, hemen aukeratu dut, infografia bere zein daukat dira, baina, hemen, markatu, hemen. Eta egin dudana da, irudi batzuk sartu, puntu bakoitzean, infografia hori pixkat jazteko. Eta hori dator, azkeneko partea, irudiak nondik sortu ditut. Irudiak sortu ditut, adimen artifiziala erabiliz. Orduan horretarako, materna ezberdina dauzkagu. Batetik, ChatGPT lotuta dagoen DALL-I adibidez, DALL-Iren bitartez, hemen sortu dut irudi bat, markatu, hemen, hemen. Hemen metxe bai. Eta, jarri promptean lehen biziko, crear una imagen de un operar en un entorno convencional. Eta honek demora eraman dio pixka, eta hau sortu dit, irudi hau. Eta, hemen betikoa, ez, lan industriala da. Eta gizonezkoa jarri du erangile moduan, baina, misetasun gehiago sartu dizezkieket, eta emakumezkoa jarri ere bai. Eta gero ondoren, limadora baten irudia eskatu diot, aurkezpean sartzeko, eta hau da sortu dian irudia. Eta gainerako irudiak krayon erabiliz lortu ditut. Orduan, krayon erabiliz, hemen, krayonek esan behar dago, sortu dizkiala irudi batzuk nahi dituenak, beste batzuk ez nituenak nahi, beste batzuk behar da, nire sensazio izan da, behar da gehiago landu beharko baina kontrol handirik ez dauka, kontrol gutxi bezala eduki dela, sortu nahi nuen irudi horren gainean, edo esan dezagun. Baina, pixkat lantza izango da hori ere. Orduan, behin irudi guztiak eukita, irudiak jetxi, bai krayonetik eta bai DALL-Itik, eta Canvan sartu ditut irudi horiek, eta testuarekin batera, gehiago landu dezakegu hau, baina ikusteko bintzat, hemen infografia honetan sortu duriko eduki guztia, adimen artifizialeko tresnak erabiliz sortu dudala. Bai irudiak, eta baita ere, makina erramitan boten, sailkapen, esan ezagun azaleko hau, pare bat edo diru ezaugarrirekin. Bere makina goitzaren funtzioa eta erabilera. Eta, hemen markatu limadoraren argazkia esartzea falta zait. Limadoraren argazkia esartzea falta zait, eta hori dago. Hemen, DALL-I, hemen. Markatuko piloteko irudi sortzailean, hau da limadora. Hau ez da deskarratu. Hortxe. Canvan. Hemen, posible da hemen, Canvara bertara fitxetegia igotzea. Hau izango nintzen, kopilot bitate sortu duten irudia. Eta behin sortutakoan, sartuko dut dago limadora, mentxe dago. Bere dagokion lekuan, mentxe. Gero dezakete plantilla honi, ezaugarriak aldatu, eta, pixkate txukunago jarri, baina ezin kasutan, gutxi gara lehenengo kolpe hontarako eta albiste hontatik abiatuz,
ikaslei makina herramienta sektorea zer dan, edo hor bertan zer lan egiten diran, infografia labur bat, aukera aukidet sortzeko. Eta besterik gabe, hau izan da BIA atalen sartu digutena, eduki digital hori nola sortu, azaltzen duen bideo labur bat egitea. Hurrengora arte.